irudiak sortzen. Zuk esango diguzu zer den ikusiko duguna. Gaur esan dugu esperimentatzen ari ginela, eta ez eguzu. Zer den? Ea ba, Bai? piztu dut, bai. Hori bai. Ingeniero izan gabe. Bueno, esan dizuet, jokatzera etorri garela gaur, eta hala egin dugu. Orduan, pasatzen baduzu, eurrengo dipositibela, hori da. Bueno, hasi gara zenbatzen hemen zer esan den, adimen artifizialarekin, espero genuen bezala, hitz erabilienak orgoian dituzue. Eta behar hori bai dut, bale? Bueno, hori ez da sorpresa bat izan. Oie guztiak kendu ditugu, eta uste dugu funtzeskoenak edo ganora bat daukatenekin gelditu garela, ez? Ta hor konturatu gara, gauza bat, ez? Eta orduan hasierako plana zeharo aldatu dugu. Eta torri gara gauza bat egitera eta egin dugu beste bat. Konturatu gara, hizlariak errepikatzen zituzten hitzgakoak ez zetozela bat zuek gero aplikazioan sartzen ari zen dituzten hitzgakoekin. Hau da, edo ez diogu kasu askorik egin hizlariei, edo beste gauza bat interpretatu dugu. Orduan, hemen daukazue pixkat aldelaketa, ez? Hizlariak enpresa, hitza aipatu dute gehien bat. Enpresa, enpresa eta enpresa. Zue badakizue ze aipatu duzuen aplikazioan? Pertsonak gazteria. Pixkat ez berdina. Enpresa edo pertsonak, ez? Zer esan edo zer ulertzen den. Gero, hizlariak adimen artifizial askotan aipatu dute, eta zuek horren ordez inbertsioa. Orduan, ikusten duzu pixkat, adimen artifizialera iristeko eta inbertsio asko falta dela, berde dagoela, ez dakit hori, zentzu horretan hartzen dugu guk. Eta ekonomia ongizatea da hizlariek aipatzen duten beste gauza bat, eta zuek eraldaketa eta konfidantza. Orduan, gaude rotonda berdinean, baina igual leku ezberdinetan denbora guztian, ez? Antzeko gaia jorratzen dituzte, baina guk haiek esaten dutena ez dugu zehatz mehatzarra baten, baizik eta antzeko zeo zer, ez? Orduan, jolastu dugu bi zentzutan, marrazki bat egin beharren egin ditugu bi. Hartu dugu jendeak, aipatu dituzuen hitzgakoak, hor behan datozenak, ez, gazteria, pertsonak, inbertsioa, eraldaketa, konfidantza, ikusten duzue oroar orokorragoak direla. Orduan, hitz orokorra hauekin, jungoara adimen artifizialeko sortzaile baten gana, eta eskatu diogu marrazki bat. Eta begira. Esan diogu, etorkizuneko mundua eraldaketan eta konfidantzan oinarrituta, ez da hor planeta arraro bat bezala margotu digu, hemen pertsona bat dago, ez da igual ikusten gehiegi, hor, bai, eta gauza arraro bat egin dugu. Azkenean, naturaren kontzeptua hor oso potentea dago, pertsona bat ageri da naturan, eta ez dakit planeta arraroak, hor ilargi moduko bat, ez dakit gauza bat arraroa oso orokorra. Bai, hemen adimen artifizialak ez du gehiegi afinatu, ez? Orduan, gero egin dugu ariketa berdina, Stable Diffusion erabili dugu berriz ere, bi gauzengatik, lehenengoa bat-batekotasun bat ematen digulako, bigarrena doakoa delako. Orduan, eta oraingoan hitzgakoak sartu ditugunak izan dira hizlariak aipatu dituztenak. Zehatzagoak, ez, ja, hor enpresa, adimen artifiziala, gauza zehatzagoak sartu ditugu, eta eman digun irudia honako hau da, ez? Badirudi oronaideo moduko bat, baino etorkizunean, eta ikusten dena da, naturan txertatua oso leku irisgarriak, ez? Lauak, zabalak, kristaleko argia sartze pasatzen uzten duen eraikin bat, jendea joan etorrian, hori da, irudikatu duenak, kasu honetan adimen artifizialeko sortzaileak, hemen egon diren adituak aipatu dituzten hitzgakoekin. Eta hau da, margotu duguna gaur. Beraz, nik ulertzeko pixkate, goiz osoa daramagu hemen, eta beste zerbait entzun dute, ondo altzaudete. Ze, hau da, hemendik
eman dizuegun irudia eta zuek bueltatu diguzuena atzera egin dezakegu, ikus dezagun berriz, Posible da, atzera egitea? Bai, hauxe da. Bai? Bueno, ni preseik ez daukat, nahi baldin bezuek goizeko 9:00 hasi dugun bezala, ontxe, beste goiz oso egingo dugu, deituko ditugu eta berriz ere xeriko gara hemen, berriz ere errepikatuko dugu guztia. Bueno, txantxak alde batera eskerrik asko, Iraitz egindako ariketatxo honengatik. Hau da, lekuetan gertatzen dena, normalean, ikusi edo begiratu ere egiten ez duguna. Hau ere askotan gertatzen zaigu, irudi bat sortzen dugula geronek eta auskalo zein sortzen duen ondokoak. Edozein kasutan, orain, teknologia honekin, hori partekatzeko modua behinipin badugu. Eta orain, desberdintasun horiek erraz ikus daitezke. Mila esker eta eskerrik asko lantaldekoei ere bai, goiz osoan zehar egindako lanarengatik. Mila esker.